Izautzen ez dizunan dako, aurkezpen txiki bat, zure buruna. Pues ni naiz eskubaloi jokalaria, hori izan entzen definizio garbina, hemen Doneztekoa, eta bueno, egia da, nire karreran 70-80 egin dutela atzerrin, orduan, pues, karo, jende haunitzek ez nago izautuko horregatik, baina hemen hasia Iruñan eta Doneztekoa. Bertza haunitzek ere internazionalki izautuko zaituzte, ez? Eta pixko bat sartzeko eskubaloiko zure ibilbide hortan, zeintzuk izan ziren zure lehenbiziko pausuak, ez? Nola sartu zinen eskubaloi munduan? Bueno, netzaz gauza naturala zantzen, zen hemen herrian, bueno, bakiken bezala, hemen baziren, pues, baziren pilota, eskubaloia, judo ere iken ginen, remonte eskola ere bazen, eta guk probatu ginen dena. Baina egidanik, atxa nun eskubaloi entranatzailea, atxa, eta gainera kontsergi eskolako, egun guzia berekin itzen, anai zarna ere aitzen zen eskubaloian, eta egia da denak probatuta gehien tiratzen ziten kirola eskubaloia zela, orduan nahiko bide natural horregatik esin nintzen. Eta hasiera batin, profesional bihurtu binolen, den hori pasatzen zegoen bezala, kirola, bertze ikasketa, lanekin, ez, pixot uztartzia tokatu zizun. Bai, bueno, gaztetan, hemen egon nintzen ni 16 urtek arte, eso akitu arte Donesto egon nintzen, orduan hor, pues judokin segitu nuen adin horre arte, eta, karo, horro gainik burua ez duzu, hor da lagunakin aitzia, eta hemen kuadrillaukin aitzen nintzen, orduan, eta gero bai hortik aintzina behin Iruñera joan eta hori, hor ja burua pixkota zitzen, bueno, pues igual badut aukera profesionala tetzeko, edo pixkot burua ere zentratua hortan bakarra eskubaloian, eta batxierra egiten ere bai. Eta horrekin lotuazuk noiz kusi zinun desberdintasun hori ez, aitzena ez eskubaloien lagunakin egoteko, do aixialdi modun, doia, bueno, hemen zerbait bada. Igual, hemen aukeran bat bada, do... Nik uste hori pasatzitaidan 17 urtetan, hor Iruñera joan nintzen, eta lemizkurtian sartu ninduten zarrabukin, orduan hor nahiko, bueno, ez nun destakatzen, eta etzen arrasa, baina bigarren urtean ikusen fizikoki ere hunditu nintzen, patu nintzen pixko fuerte, eta hor ikusi nula, pues, destakatzen nula gehiago, eta izan nula aukera zerbait itxeko binpin. Nola izan duzen, ez? Talde profesional edo mailako batekin, sinatzia. Bueno, hor, lemizko, kara, nintzen ume txarban nintzen, 15 urtetan, gaztetatik ja, nintzen, pues, Espainiako selekzion 13 urtetatik, baina guainik hemen egonta. Eta infantietatik nik uste Iruñetik deitzen zuten atxari joateko eta mi errantzun ez orduan hori dena atxak nintzen guartzen ere. Gero egia da, juvenil mailan ez ginen kontratorik eta deus oainik, eta lemizko kontratuan nik uste inula 18 urtetan zupo ekixo hainek egin zigun, joan nintzen atxakin, nik ez duen representanterik, eta bi joan ginen. Bueno, atxa. Eta hori, hortaz bai horitzen, sartu ginen zupo denan vestuarion, eta berekin gaina zupo gatxa izautzen zuen, elkarri izautzen zuten, orduan zantzen, kasi lagun arteko zera bat, eta errantzion, ez nahi zoritzen, gu joan ginen, negoziatu hor digo, eta hori, eta mantzi guten pentsatzen ginuna, baina gehiago, orduan, ate ginen handi bien igarrez, ostia, lemizko kontratu batak ez de, oitzen nahi bai hor, pabellon universitario, hor, eta nik uste 18 urte nitxula ez nahi zongi horretzen ze 18 izan nitxun da 17 bai, holako zerbait. Eta nola izan duzen, ez? Momentua pensatzen dut elkarrizketa bat egonen zela, haiek zueri ere azalduko zizuetela, ez? Hau nola doaien, ez dakize, eta zu nola sentitzen zinen hor, eta nola... Ni hor nintzen kakaildua, nik ez nuen solasten ere, gaina erdaraz dena, nik xixik, eta mina arraxa gotzen zetzen, karo, elkarri zautzen zuten. Bai, horrela gontzen du. Haiek bat juzte ja kontrato tipo batzuk, haiendako arraxa da, erraten zute zera, orduan, hau dena da krisi ekonomiko aintzintik, orduan bazuten diru naizten guzia, eta haiendako nire kontratu bat ez zen jauz, orduan, arron arraxa zen, kasi kolokio bat. Nola izan duzen, behin kontratori ja firmatua dena ina, hastia talde horrekin entrenatzen, pixko bat bestuariun nola bait sartzen, giro hortan parteratzen. Nik kontratu hori egin donin,
semiprofesionala zen, ez nintzen Portlanen aitzen orduan, aitzen nintzen beren bigarren taldi, zen segunda B bezala futbolen, bueno, baina ez dakit nola den, hirugarren mailan, errateko modu. Eta ni juvenila nintzen orainik, orduan, ez da semiprofesionala, ez da, egia da, entrenatzera joaten nintzen Portlanekin, eta, karo, orduan, kriston kanbio zagoen, nintzen, nire ekipoa zen, juvenila eta Primera Nacional, karo, esker entrenatzen nuen, 3 ekipo difentikin, ordu pila bat, imaginatzen alduk. Eta, egia da, profesionalekin joatekin, pues, karo, hori da, ja, bertze mundo bat, joaten nintzen, pues, pretemporada, pixko bat entrenatu, eta, ja, gutxi, hori, oainik 2 urte gehiago behar izan nituen hor sartzeko. Hor sartzeko, ez? Eta, debutaren esperientzia, ez? Ja, Portlanekin, adibidez. Nola izan duzen, ja, behin, maila profesionalin egotin, eta momentu horiek. Joaten zara estadiora, kanpora, egoten zara hor, nervio guzik dena, nola eraman zen? Eske, nik batxit 3 debut bazala. Lemizko debuta duk, nik banikin 17 urte. Eta hor debutatu nuen, bi partido, eta nola hitu nintzen, kara hor sartzen jaute 5 minuto, baina kara hori duk debuta hori duk, baina horrez nintzen profesionala. Igual, ja. Gero, bigarren debuta duk, utzia honitzen anaitan, bigarren mailan, eta hor baizela ja nire taldia, eta hor baizen profesionala bizko zera, eta horko debuta, hor egiarren nerviorik eta ez nitzen pasatu. Eta ero, urren gurtian, ja Portlanen sartu nintzenin, hor duk bertze debut bat, baina ni ez nintzen sobera nervioste, ni behin sartu eta ez nun presiorik, orduan gaztia itzen ere, ez nikin ambizio honitzek, ez nakin nora lindoaien, orduan, ni haitzen nioken, eta behin kantxan sartuta ez nioken nervioste. Errekan uragin joaten, ez? Bai, igual. Solastu dugu zure ingurun, ez? Eta nola hartu zen berri hau zure ingurun, lagunak, herritarrak, familia, nola hartu zen? Zuk hori nabaritu zenun aldaketa? Pues ez, gehiago nabaitu nuen hemendik Iruñe joaterakon, 16 urtetan, gero profesionala izan nintzen. Nik ez nuen nabaitu hola, igual jendin percepzion igual bai, karo, nik hori nik guartu. Nik unara tortzekin, baloman uzten ditan, bastan zubitik garata, eta orduan, nik hartu nien modu natural batin, eta niretako zantzen bide normal bat, ez ziot maten olako importantziarik karrera profesional bat duk, zein zera bazala, orduan nire ametsa zen, nire ametsa, ez, jendina ametsa, orduan nik ez ditola buruan, nire relazio guztik igual segitu zuten, orduan, ez ditu. Hori garrantzitsua da, ez? Nik uste, batezea adino horietan, lasaitasuna maten dizu, eta baita... Eta ire oinarri hori, nik ez nin hortan pentsatzen, orduan. Baina bain ikusita, nik uste hori importantia dela. Eta baita laguntzen du hankak lurrin. Eta burua pixkotez joatia, eta seguro, eta alere joaten da, así que pentsa. Normala da. Eta ipatu zu, zure bizia, nabaitu zenula aldaketa hundia Iruñera muitu zinenik, ez? 16 urtik. Eta hor, zertan nabaitu zenun gehiena, ez? Erritiki batetik, Iruñera. Igual, edo zeinentzat txorrada bat izaten alda, bino nik uste gaztetan gainera ere aldaketa handia dela. Orain pentsatu eta ridikulo iruditzen zain. Europa guzin barne bilina onkola, eta orain pentsatu eta ridikulo duk, bino gara hartan baina etako mundu bat zen. Eta nire bizitzako egun txarrenetako bat, zantzen Iruñeko institutura joan barreko lemizko eguna. Lemiziko eguna, Bai, nervio kakina nintzen. Kakina, baina ez nakin, nola jende berrikin eta nola ibili eta nola solastu, eta banun izagunen bat ola eskubalta alere kakina. Mira, eskubaloin debutatzerako lasai ederri. Bai, gero institutoko lemizko eguna. Lasai, eskubaloia nola duken... Tentsioa bada, baina ja... Baina ire gauza duk, bai. Eta ero sartzerako, ez duk pentsatzeko denbora honiz, hori institutura bide, motxila zarbatekin, gaina badita anekdota eta dela hostia duken. Nik ikasi nin Iturrama eskolan. Baina nik uste nien denak euskaraz daiko ditula, denak erdaraz daitzen txok Iruñe. Batzuk han juntatzen ginen herrikok eta gehienak erdaraz. Denak euskaraz ikasten ginen, denak erdaraz. Eta nik, karo, baina igual, Espainiako bandera, gorria, guk hemen nintzio kasurik inen, euskaldenok eta jazta, igual zio. Bai, nesta. Eta nik baina motxila hori bat, zaten beti motxila hori bat, ketxua bat, bendiko zera, hemen eskolakoa. Eta
iraian, pues, un fresko ezin, eta banin txaketa gorria. Baina, claro, niz nioken guartzen, gorria, eta horia, jaiz Espainiako bandera bat. Niz nioken guartzen, claro, netako joan, txaketa gorri bat, eta motzila hori bat. Bai, claro. Claro, Iturramara joaten, eta gero guartzen, gero konfiantzartu nikenin jendikin, guartzen gerrantzen. Horitzen jaz, nola gertu ditzen, nik pentsatu hori. Claro, ba. Ero zinen, bigarren asteko motxila berri. Entet orduko ez, jo, ze gauzak, Gainera batek pensatuko zuen, hostia, hau, igual... Igual bai. Espainiako... Claro, Iruñako jendi, pues, politizatu dago, hemen herrin gaztetan, ez txuk prejuizio horiek izate. Gutxigo, edo, menpin adin horrek arte jaiz guartzen. Eta, bai, hori pesatu zeke. Gero ja aldatu eta... Gero ja jendikin segido minio, bai, lemizko oste hori latza pasatu nien, eskola joaten zein nervioko, ikagarrik. Eta baita norbaitxik pensatu ez, hau igual, espainola do holko nazionaltasun izaera hori, eta gero solasin haitu ez. Azkenen Iturramara ikastea, igual pentsatzen, hau nondik, satelite hau nondik. Solasin haitu ez, eta nola? Hori irakasle batzuk etzietik enteintzen hasiran, hori ere bai, klaro, segun ze irakasle den, eta Euskal Berria balima du, Euskaldun Berria irakasle, eta zakit, niz noko baitzen oaina zentu idekizarek pixko, lehen itxigo zain ginen igual. Baitzen hau, igual errepikatu barra nioken bi hiru aldiz batzuri bai. Eta batu pixko. Baina zaila, batu haitia zaila egiten du. Etzakio, batu gu, ez paizakio. Nik ere bortxaz ikasi behar zandu nun. Gero ikasten dut, eta idekitzen dut pixko eta zentua. Baina siran zaila du. Hala izaten da. Gainera, oitxurik ez diguenin, batu egiten hasten izenen ridikulu gaitu. Bai. Joan behar duzu, eta ez paizakio. Zure bururi haitzen diozu, eta erraten zu. Obeduki, azentukin eta pixkot, ideki pixkot, batuan hastie bina. Esplikatu eta nire uniztan pasa zait. Nik komodo egiten zera, batuan ez zakio. Kosteta.